Arratsaldeon, muy buenas tardes a todos. Arratsaldeon denoi, hasiera emango diogu. Monan Partuagerri filmari dagokion prentsaurrekoa. Ikusi berria dugu, dakizuen bezala, sekzio ofizialean, zinemaldiko 71. aldi honetan. Gurekin ditugu gaur, François Dubeyron, zuzendaria, 3 interprotagonistak, Grégory Gadebois, Marie Payan eta Jean-Pierre Daroussin. Era berean dugu gurekin produzitzailea, ekoizlea, Paulo Branco jauna. Denak prest daude beti bezala zuen galderei erantzuteko. Hasi gaitezen. Norbaitek hasi beharko du. Galderarik ez, orduan traba bat hartuko dugu. Zuzendariari galdetuko diogu, ea berarentzat ze izan den leian jardutea Donostiako zinemaldian. Beti plazera handia da. Norbaitek film bat bukatu berria duenean, nire kasua, adibidez, duela gutxi bukatu baitut film hau, beti garrantzitsua da filmaren lehen harrera eta lehen harrera horren ondoren, Donostiaren ondoren, nik egia esan beti harrera ona izan dut, hemen, Donostian. Baina zinemaldiak aukeratutako 2 filmak, biek harrera ona izan zuten, ikusleen aldetik, eta horrek ongi sentiarazten zaitu. Izan ere, une horretan, auskor sentitzen duzu zeure burua, eta hemen Donostian, dago halako berotasun bat, berezia, baita filmak aurkezteko moduan ere. Eta ikusleek filma ikusi ondoren ere halako zeremonia txiki bat egiten dizute, gustatu zaie, hor geratzen dira, zure zai geratzen dira, eta bestela ez dira geratzen. Uste dut simpatikoa dela, uste dut apur bat markatu egiten duela zinemaldi honen tonua, gustatzen zait. Jakin nahi nuke, gidoian paper protagonista zerretan oinarritu zen. Hasieran eleberri bat idatzi nuen, eta ideia bat besterik ez neukan, alegia gizon batena doai bat zeukana, ezakin hundik etorri zitzaidan, baina badago esaldi bat, esaten da filmean esaten dena, eta dira, ideia batzuk geratu egiten zaizkizula buruan eta halako hazi baten modura jarduten dutela, eta bertan dago film osoa, historia osoa, baina ernamuin hori horrek ernamuindu egin behar du, eta hori gero gertatzen da. Lehenbizi liburua idatzi nuen, gerora gidoia, eta azkenik, hori dena ernamuintzen joan da aktorekin, eta aktorek eman diote gorputza, eta aiei esker, aztu da hori guzia. Eta hori gabe gutxi izango genuen, baina Magi Zelin, hauekin guztiekin, hauek halako indar bat ekartzen dute. Eta horrek
lehengo galderari jarraitzen di, hori gero proiektatu egin behar da pantalla batean. Eta pantalla ederra denean, eta zinemareto bete batean gaudenean, gauzak beste modu batean ikusten dituzu. Balako multzo bat da. Gauzatxo hori, ideiatxo hori bapatean, horrek bapatean eskaintzen digu, hain zuzen ere pantailan ikusten diguna. Bai, Gregorirentzako galdera da, hau? Nola sentitu zara pertsonaia hori interpretatzen? Eta batez ere islatzen du behar bada gizartearen parte bat? Bai, seguru asko bai. Badira personak, existitzen direnak, horrelakoak direnak, eta nola sortu dugun pertsonaia? Hori dena testuan zegoen, nik bakarrik testua jarraitu du, talako musika partitura bat baliz bezala. Beti ere nahasiz, testua eta zeure burua, halako emaiz bat lortzen da. Eta gainera ongi dagoena. Gustora ez zaude beti, eta lasai. Baina, tensio ondirik gabe lanean. Bai, ez zegoen tensio ondirik, lasaitasuna zegoen, dena zijoan, jariatzen zen. Jariatzen zen garagardua batez ere. Galdera bat, Gaboa jaunaren zat, jakin nahi nuen, pertsonaia garatzeko orduan nola aurre egin diozun doai horri, botere arraro horri, nola lortu duzu hori garatzea eta halako bizitza bat ematea? Ez dugu batere landu doaia berez. Behintzat niretzat doaia historian, ez da anekdotikoa zenik, baina ezan funtsezkoa. Historia ezan doai horren inguruan jarduten, ez dugu gehiagi hitz egin hortaz, ez da, doai bat neukan, eta eskuak aplikatzean, doai hori neukan, eta sentatu egiten nuen, eta uste dut hori baino garrantzitsuagoa zela. Jakin nahi nuke gehiago, film honen bi alderdi zehatzez, bata da musikari dagokionez, une batzuetan protagonismoa lortzen du, edo musikaren absentziak, eta bestea da argien eta distiren kontua, ikuslearekiko distira horiek, argi horiek, zergatik sortu zen duten horrela? Lehen partea erantzungo dut, zehatzago egiteko, gero ulertuko zu zergatik. Nina Hagenen musika, gauza, espero ez den gauza da, esaten zu ara, eta nondik dator musika hau. Baina jakina, gero oiuka hasten da, beak oiukatu edo kantatzen duen bezala, eta horrek ematen dizu halako sentipen arraro bat, baina badago melodia bat, poesia bat horren barruan. Eta askatasun asko ere badago harren interpretatzeko modua. Eta oso luzea da, eta bapatean moztu egiten dut musikarekin, kolpetik. Normalean ez da egiten, baina nik horrela egin dut. Eta orduan gauza horien multzoak, horren emaitza da isiltasun bat dagoela, hori da gure burua prestatzeko modu bat, gerora etorriko dena ulertzeko, edo entzuteko, ze gero 6-7 minutu hitz egingo dute. Eta testu hori ezan erresa ez antzesten, ez entzuten, informazio asko ematen da. Eta funtsezkoa zan nirezat informazio hori ongi harrapatzea. Beraz, sekuentzia horretan horrela egin nuen lan. Batzuetan emozioaren jarraipena dira edo haustura, orduan osagai horiekin jolasten naiz. Argiari dagokionez, pixka bat modu berean ari naiz. Eguzkia hartuta adibidez, eguzkia kamararen objektiboan sartzen denean, ez zaio uzten,
Eta zai uzten, eta ez dakit zergatik, nire buruari galtzen dio zergatik, zer nerezat, ni ohituta nago hortara. Eta era berean, argiztapen eta gain esposizio horrekin, lortzen den emaitza da hobeto ikus dezakegula lehenago zegoena eta gerora datorrena, beste modu bat ere ikusten dugu. Eta, bueno, jakina denok dauzkagu kamarak eta telefonoan, eta denok egiten dugu. Bapaten harrapatzen dugu eguzkiaren irudi hori, eta oso polita da hori. Eta zineman ere egiten da hori. Niretzat, hori egiatsuago izateko, benetakoagoa izateko modu bat da, zeren eta horrek bizitza ematen die planoei, askotan bai ez beti, baina askotan nahi dugu argi eder bat harrapatu, eta ez, baina bizitza ez da horrela esaten dugu. Eta era berean saiatzen da emozio bat sortzeaz. Jende bati behar bada ez zaio gustatzen horrela izatea, baina nire iruditzen zait horrek bizitza ematen diela planoei. Gogoko dut argiarekin jolastea, musikarekin jolastea, edo testu batekin jolastea atsegin dudan modu berean. Galdera bat daukat, apur bat norabide horretan doana, Garbuarentzat edo Viktorrentzat. Filmaren amaiera aldean, emakumea, karabanaren aurrean eseritakoak, galdetzen dio ea jainkoaren gan sinesten duen, eta esaten dio ez, baina ez dirudi oso sinetsita, oso konbentzituta. Eta ez zindut erantzun, ez dakit sinetsi behar dan jainkoaren gan edo ez dakit. Ez da samurra. Ez esaten baduzu, izango da ez duzulako jainkoaren gan sinesten, ez? Argi jolasek batzuetan gehiago esaten dute. Nik uste oso erraz pertsona bakoitzak aurki dezakeela zer behar duen edo zer nahi duen. Ez dago egia bakarra nire ustez. Ez film honetan, ez oroar, ez eskuarki. Ez ez iruditzen? Txorakeriak esaten ari naiz? Ez, ongi, oso ongi, esaten ari ez. Niretzat apur bat bestelako xea izango da. Niri ez zait gertatu izan, baina doai bat eredatzen duen norbaitek, hori asaldatzaile xamarra da. Jende askok, hasieran uko egiten diote. Gaizki sentiarazten ditulako, baina orduan bizitzaren une batean, zalantzan jartzen diren gauzen artean dago, eta une horretatik abiatuta, ez derrigorrez, baina behar bada, pertsona horiek zalantzan jarriko dituzte gauzak edo ez. Nik film honetan ez du gehiegi erabiltzen hitzak, gauzak zalantzan jartzeko orduan, jainkoan gan sinestea edo ez, baina doaiaz, nik hitz egin dezaken nire lanbideaz, eta plano bat ongi egina dagoenean, edo estena bat oso ongi eginda dagoenean, eta oso pozik zaudenean berarekin, halako batean harmonia sortzen da, halako grazia egoera bat, eta hori gure gandik aratago doa, eta doai horren bidez sendatu egin baldin batezake, edo behintzat halako akordio edo harreman bat baldin badago beste gorputz horrekin, esan genezake badagoela oro bat, halako grazia bat, eta hitz egin dezakegu jainkoaz edo nahi dugunaz. Baina uste dut bere bizitzaren une hartan ez dela gai hori hitzetan jartzen. Horregatik diot nik batzuetan argiak ere hitz egin dezakeela, eta elkarrizketek eta musikak. Bai, nahi eta nahi ez. Nik ez dut zertan jainkoa deitu izanik. Ez diozu edozein modutan, deitu behar, grazia egoera bat, hori bizitzan existitzen da. Maite minduta egotea, grazia egoera bat da. Zorionak, eskerrak egin eman edizkizut, oso estimagarria da, antzezpen onak dituen film bat ikustea, eta galdetu nien aktorei, ea nolakoa izan den lana zuzendariarekin,
eta ark nola lagundu dizuen zuen personaiak sortzeko antzezpenetan edo estenetan. Eskerrik asko. Film bat, beti da saiakera bat, saio bat, zerbait antolatzeko, kaotikoa den zerbait antolatzeko. Eta film hau orain konturatzen naiz, orain argiago, are argiago orain, konturatzen naiz, ez dagoela ez egia bakarra. Baina konbikzioak izan ditzakezu, gauza batak ez du besteak entzen. Eta behar bada, norbaitek denbora asko horretan daramanean, François bezala, askotan, ez duguna izaten zinema modu tradizionalean egitea, eta nahi dugu gauza zalantzan jarri, erabili argia, eguzkia irudietan sartu. Berriro, konfiantza berreskuratzeaz da, gramatika zinematografikoari dagokionez, eta hori sumatu egiten da, antzezlea zarenean, Françoisen plato batean, hori sentitu egiten duzu. Sentitzen duzu, elkarrezketa bat dagoela, gure artean zertu dena, eta elkarrezketa horretan konfiantza ugari dago. Eta ohartzen gara, elkarri entzun beharko diogula informazioa partekatu. Garrantzitsua da ahalik eta lasaien eta desinhibituen egotea. Existitzea aldi berean existitu gabe. Hori ere garrantzitsua da film honetan. Eta garrantzitsua da halako abandonu bat onartzea. Abandonatu egin behar duzu espektakularraren aurrean, eta espektakularra egon behar du, ze gero beti dago bestifikazio bat, beti ere zinema da, baina gu saiatzen gara geure burua inskribatzen, sartzen berria den gauza batean, eta hori oso atsegina da. Beraz, guk uzten diogu gure buruari eramaten, eta hori eramana izaten, eta nik hori esan nahi nuen, Françoisekin lan egiteko moduari dagokionez. Bai, noski, nik ideiak izan ditzaket pertsonaiaren inguruan, baina kamarak lagun egiten digun moduan, niri gehien gustatzen zaidana zineman, eskuarki da, ez zaudenean etengabe denen antzezpena arduratzen, ez. Niri interesatzena zaidana jendearen artean zer ari den gertatzen, hori gorpuztu beharra dago. Zirkulatzen ari den energia hori, ez persona baten energia, baizik eta zirkulatzen ari dena antzezaren artean, hori da interesgarria. Eta hori da gorpuztu beharrekoa. Edo nola ere, eta filma ikusten duen baten ikuspegitik, edo begira dagoen baten ikuspegitik, edo ispilu baten, edo margolan baten ikuspegitik, hau da, edo zein lekuko anonimoren ikuspegitik, eta kasu horretan niri iruditzen zait, zinema honetan oso gustatzen zaidala lan egitea, zergatik gauza horiek gertatzen direlako, eta jendearen artean gertatzen dena da garrantzitsuena, eta hori gustatzen zait niri, horrela lan egitea, hori interesatzen zait. Uste dut nik esango dudana, barkatu, esateko gogoan eukan, eta bai, uste dut nik ere zure norabidetik joko dudala. Uste dut Françoisek ez gaituela zuzentzen, berak boterea bere gain hartzen du. Eta niri hori iruditzen zait bikainea film honetan, eta beste Françoisen beste film batzuetan ere. Baina aitzitik egiten duena da begiratzea eta entzutea. Jendeari begiratzen dio, baina baita eguzkiari ere, izarrei, iraganari begiratzen dio, eguraldiari begiratzen dio, denboraren iraganari, eta sentitzen gara behatuak bezala, baina bizitzaren beste zatiki batzuk bezala, nonei daudenak, platoan, edo geuregan, geure bakoitzarengan,
Eta izugarri atsegin dudana, berarekin filmatzen ari naizenean eta filma ikusten dudanean, unkitzen nauena da, erraza da esatea, baina ez egitea, da nahikoa dela ados egotea, elkar bizi eta besteekin antzestea, baina baita antzestea eguzkiarekin, argiarekin, itzalekin, ez ezagunarekin, angustiarekin, guztiarekin, inguruan dugun guztiarekin, eta aratagoarekin eta izarrekin. Horrekin guztiarekin antzestea. Eta niretzat film hau, doaia hori da hain zuzen ere. Bizirik egotearen egitatearekin ados egotea, eta hori da untzkitzen nauena filma ikustean. Niretzat Gregoriren filma, baina behar bada filmeko personaia guztiek, eta argia, kamara, Ivan Geloren kamera, arkere asko behiratzen dio eguzkiari. Interesgarriena da ikustean nola irteten garen krisialdi batetik, doai horrekin ados egon ahal izateko, denok bizirik, ezin dut hobetu. Batez ere konfiantza asko. Lanean, hori oso garrantzitsua da. Batzuetan, errealizatzaileak, paper bat baten diotenean antzazle bati, ez daude seguru, artega daude, eta besatzete, lortuko ote du, hau esango beharko diote, ez, François justu kontrakoa da. Uste dut beak esaten dula, hori, beha jakingo du, nola egin, eta uzten zaitu, hola besterik gabe, historio intimoak sarritan ez dira oso zinematografikoak, eta zaila da zinematografikoa ez den zinema bat egitea. Avatar esate baterako oso zinematografikoa da, ez? Eta hau antizinematografikoa da, baina hala ere berrasmatu egin beharko litzateke zinema nola egitea, zineago izan zedin. Mila esker, zorionak filmagatik, eta lehenik eta behin gustatu zait, antzezeek nola elkarrizketatzen ziren, musikarekin eta argiarekin, baina baita Jean-Pierre Dorziren eta Maia Paianen pertsonak bezalako pertsonaiak, doei horrekin bat egiten dute, baina modu fisikoago batean, esate baterako Jean-Pierre maite mintuta dago emakumeaz naiz eta doaia izan, eta Maria Paia da konfidente hori Gregorirena, lagundu egiten diona, eta orduan, hildo horretan, hitz egin zenezakete lan horretaz, eta batasun horretaz, eta bestetik, film honetan ez dira erabiltzen, aipatu dezue plano kontra plano, eta esate batako istripuaren eszenan, ikusi liteke, istripua ez da, eta gustatzen zaiz zentratzea, emakumearen plano horretan, eta jakin nahi nuke nolakoa izan zen plan horren filmaketaz erdiragarria izan bai da. Ni saiatzen naiz erarik onenean erabiltzen daukadana, eta diru askorik ez geneukanez, nik eleberrian deskribatzen nuena, horrela esan da, riparra egiten dugu, baina eleberrian idatzi nuena istripu bat zen, konforme. Orduan, deskribatzen nuen, motorra zijoal alde batetik eta bea bestetik, eta berak aurra hartzen zuela, eta aurrarekin ia besoetan zilipurtika zijoala, eta azkenian pareta baten kontra jotzen zutela. Baina egiteko, hori zineman, ez dago interesik istripua egiten. Interesgarriena zen aurra besoetan ikustea, horrek zentzua zeukan indarra, baina hori egin alizateko beharrezkoa zen diru asko, ezan asko edo gutxi, beste dimensio bat zen, beste maila bat. Orduan aste bete beharko genuken hortarako bakarrik, eta gainera nik ez dakit egiten. Eta idazten badakit idazten, baina ez nuen horrela filmatu nahi.
Eta ordu momentu hortatik aurrera, pesatzen hasi nintzen, eta esan, bueno, estena honetan egiten badut aurrera, ekintza bakarrik izango dugu, eta ekintza zait interesatzen. Ezain beste. Beraz, kontua zen, estena berri daztea. Lekua, umea besoetan euki beharrean, Gregorik, zentratu nintzen amarengan. Argi dago ez dela gauza bera adierazten, baina bai zegoela emozioa eta hori nahi nuen. Eta une hortatik aurrera ikusten dugu Gregoriren eta Frediren begirada, nola begiratzen dion amari, begiratu erdi galdu hori, eta horrela egin nuen, eta hori gustatzen zait, idazten dudanean, dana da posible idaztean. Eta hor askatasuna duzu, baina platoan galdu egiten baduzu askatasuna, orduan katastrofea gertatzen da. Eta askatasuna gordetzeko egokitu egin behar duzu. Metodologiaren, dekoratuaren, diruaren, antzezleen arabera. Antzezle batek egun hartan, ez daki, egokitu beharra dago. Egun batzuetan nik neuk ere ez daukat lan egiteko gogorik, negatuta nagoelako edo filmatzeko gogorik ez duelako. Orduan saiatzen ez hori dena erabiltzen, egoera mental horiek konturatu zareten nola hitz egiten duten beren lan egiteko moduaz, oso arraza da beraiekan. Orduan haiengan babestu egiten naiz ere, ahul sentitzen naiz eta haien babesa bilatzen dut. Ez dakit ongi erantzun dudan. Alde egin behar du zuei eta nire lagunai ere alde egin beharra daukat. Arratsaldeon. Eskerrak eman nizkizuen eta zorionak gai tabu baten gainean egindako film honetaz. Oso identifikatuta nago, nik bi doai ditut, senditzarena eta bidentziarena, eta niz identifikatuta egon naiz, bigarren horrekin, eta lastima izan da nire filma bukatzea, ez delako gai oso aztertua, eta oso identifikatu naiz berarekin. Eskerrik asko. Beste galderaren bat? Kaixo, zuzendariari galdetu nahi nion, ea sendagile ez edo kurandero ez hitz egin nahi zuen, petrikilo ez, edo besteak sendatu behar dituzten personez, eta baino bere burua ezin senda dezaketena, edo besteak sendatuz bere burua senda dezakeen jendeaz. Egia esan, ikuspegi horretatik ez dakidala oso ongi zer egin nahi nuen, baina esan dezaket bai, zer uste dudan. Alegia, ezin dugula geure burua sendatu bakarri, kondenatuta gaudela gainera elkarrekin bizitzera. Egia da, hau guztia evoluzionatu egin dela nire idazkera, eta ni abiatu bai naiz ezagutzen nuen gauza batetik, nik ezagutzen nituen petrikiloak eta erredurak sentatzen zituztenak adibidez. Baina gero, evoluzionatu egin zuen bidentziaz. Ez behar pixka da bidente ere bada. Orduan, inspiratu nintzen, nik idazten dudanean antzeko gauza gertatzen baizait. Ark, norbait ikusten du eta hitzak datozkio gogora eta ez dakiz zergatik. Eta batzuetan, hitz horiek oso garrantzitsuak dira, hitz justuak dira, zehatzak. Detmanek kontatzen zuen, Sueziatik, Bergmanek, arazo fiskalak zituelako aziendarekin, eta Muniken egiten zuen lan, ongi hitz egiten zuen alemana, eta antzerkian jardun zuen.
Baina gertatzen zitzaiona zen hitzak suedieraz etortzen zezkiola eta ez alemanieraz. Hori adibidez, antzezleekiko harremana zizketan, eta askotan ez dezu bihar hitz inteligente askotan nahikoa da ukimena edo irriparre bat, beraz inspiratu egin naiz ere horretan, hori ezagutzen dut, hori egiten dudana baita, eta behar bada jendearekin antzera funtzionatzen dute gauzek, batzuetan nahi aski da hitz bat, baina ez da konstientea behar bada, baina agian zerbait askatu izango du hitz horrek, eta Platoan gauza bera gerta daiteke. Batzuetan teknikari batekin gerta daiteke, eta batzuetan hitz gogor bat datorkit gogora, baina batzuetan hitz horrek zerbait eragiten du, eta hitz horiek gutxitan dira hausnartutako edo artikulatutako hitzak. Palabra hori ez baldin badator, orduan hobe da lanbidea aldatzea eta beste zerbait egin. Beste lanbide batzuk ere badaude. Arratsaldeon. Zergatik kokatu dituzu pertsonaiak alako mobile home egoitza horretan, ez esan nahi du horrek? Nik uste konturatzen naiz, batzuetan horlako gauzak egiten ditu dela, orain konturatzen naiz. Izan ere, nire film guztietan beti dago zerbait, errefusera eramaten gaituena. Persona horiek errefusatuak dira. Film bat egin nuen klandestinoekin, beste bat beltzekin edo emakume abandonatuekin, eta hemen ere pixka bat gauza bera da, eta horrela datorkit, idazten ari naizenean ez du pensatura egiten. Baina horrela datorkit. Eta norbaitek esango dut, tira, hori egilearen ezaugarri bat da, ezin duzu dena ongi egin. Ni ez naiz, ez dakit, horrela datorkit espontaneoki berez gisa horretako gauzak, bai noski voluntarioa da. Beharrezkoa dudalako da hori. Bakarrik horrela lan egin dezaket persona horien gandik abiatuta. Badaude xehetasun batzuk, garrantzitsua direnak, azpidazkiei dagokienez, protagonista karabanen aurrean esaten du. Ez dago bakarrik ikusten dena, ez da gauza berbera dagoena eta ikusten dena. Ikusten dena baino gehiago dago. Eskerrik asko, irizkinagatik. Eskerrik asko, menoi.